Gazi gozoa. Espero dut gozoa kumeia minutu pasadeu. Zue ondo pasada dezue, perfecto. Eta bestela, urriko batean mejorako dugu. Vale, ya jatorra naiz. Bueno, esan dut, gozotik espero dut. Gazia aldeun gozoera. Kepa, 16 urte egin du gurekin. Uste dut, zu ez zehatzela lekuko, gu bezalaxe. Banda mejora desente egin duela. Oidan 16 urte zako bari dute kontzertu joko gerula. Lortu dugu. Mira, lortu dugu. Eta neurri handi batian, Keparen lanari eskar. Beraz, guri orain dagokigun guztia da esatia, Kepa, eskerrik asko. Bizitza aurrera egingo du, bai Keparentzat, bai guretzat, opa diogu aurrerantzian ere gauza ondo fungo gezaio, esperantza hori dugu. Eta gure eskerronarekin batera, dudarik ez, jakin dezala garbi asko, zestuak, uste dut, entzuleek gogoratuko dezuela, guk ere bai, eta ez dezala inoiz ahaztu, hemen laguna dituela. Nik espero dut etorriko bala gehiago da. Espero dut. Behan, ikusi dugu baina, gu hemen zaila hongo gehiago. Zaila ez dira hongo baina, antolatuko ditugu. Erazkare da izan da faixoa eta alako batzu. Baina, Kepa, eskerrik asko. Oain, bandak, enbeze urte izan ondoren, gure eskerron adierazteko, gogaritxo batzuk edo, gogara gaitzan. Beste dugu, naztiko baitu, eta gogora gaitzan, oroigarritxo batzuk edo eskaini nahi dizkio. Eta udalak ere, 16 urte zira broma, 16 urte garian, eta gu mejoratzen, hori ere ez da broma. Bueno, aurrera, bandak, opariak eta udaletxekoak ez dela jatuzatu ingo nahi izan, eta poko ez jo.
is good. oparien edo oroigarrien momentu da. Hoy gure presidentia. Alkate jaunak eta gure Karikoitzek udalaren izenean ere, udalareak ordua. Itzaldiak ematen nahiko txarra naiz. De hecho, ez zait bate gustatzen. Baina, atzo danbolineko deitu ninduten, eta alako batean esatziaten 10 atera zuzpera eratzako. Eta guztietan, benetan diot, bai alkateari, bai herriari. Gipuzkoa, Euskal Herri mailan eta haratago, horrelako herri txiki batek horrelako altxorra izateak. Ez da, prezirik. Hau gordetzea, hau mantentzea, hau sustatzea, bai erakundeen eta bai herriaren indarra da. Herriaren indarra. Bertan dagoen jendearen esfortzua egunero lanera bere monodutez, sentimorik kobratu gabe, horren zaioetara etortzea, eta hau beren alde, baina hori erretikan sustatzen da, eta nolain babestako zegoen da. Orain arte 100 urte jarraitu du, zagabiltzat, godalatxo dakien.